Kaixo eta ongi etorriak beste aste batez hemen gaude Ur eta Lur saioarekin, lehenbiziko atalean dantxarineara joanen gara eta bertan Landiflorren Mireiak azalduko digu santu guztien egunerako, beraiek ze eskaintza duten eta pixka bat nola bizitzen duten egun hori eta aurreko aste parea, ondotikan Landiflorretik salto egin dugu Baztango Ehiza eta Arrantza elkartera. Eta bertan, Xabier Ibarrolak, bertako langileak, ehiza denboraldia nola hasi duten azalduko digu eta pixka bat zozer izatzen ari diren, eta azkenik saioari amaiera emateko, arizkunera jeitsi, eta bertan Baztango xurien inguruan solastuko gara, badakizue proiektua orain dela urte batzuk martxan jarri zuten, eta ikusiko duzue, baita ere zuek nola dauneko matx xuri desente baduten, eta Anak eta Iñakik emango dizkigute zenbait azalpen. Saioaren aurkezpenean esan bezala, lehenbiziko atala gaurkoan, Landiflorren grabatuko dugu, dantxarinean gaude eta gurekin Mireia dago, badakizue lore zinguratuak gaude eta santu guztien eguna gainean dugu, eta Mireia ikusten da zuek Landiflorren prest zaudete da, dana aski polita dago, eta zuentzako egia esan egun edo aste garrantzitsuak dira hauek, santu guztien eguna garrantzia duzuentzat. Bai, egia esan, santu guztien eguna urteko egunik garrantzitsuena izaten da guretzako. Alde batetik lan asko suposatzen digulako, baina bestetik jende honitz mugitzen delako 15 egun hauetan, eta saiatzen digara aukera bat desente ematen, eta hola beraiek erosteko nahi duten loriak, beraien hilerriak apaintzeko polit-polita jartzeko. Gainera zuek leku estrategikoan zaudete eta bai iparraldeko jendea eta hegoaldeko jendea ere etortzen da eta guztientzat prest izan behar duzu dena, polit-polit. Guztientzat dena prest, ez dugu inor baztertzen, hegoaldeko, iparraldeko eta frantsesak ere tartean sartzen ditugu eta denan kontenaten ditzen dira hemendikan. Bestetik, beti ere azaroaren bata, santu guztien eguna, orduan izaten dugu ohitura, betire kanposantuetara joan, eta dena apaintzeko lorez polita jartzeko. Ez dakit zer dela eta izaten den ohitura hori, egun horrek ohitura hori izaten duen? Uste dut egun hori izaten dela nolabait gurekin faltadienekin oroitzen garen egun bat izaten dela, eta egun hori nolabait alaitzeko edo paratzen ditugula lore koloretsu hauek, eta alaitasuna bateko hilerriei. Esan behar dara bai, hemen inguruko jendia urte guztian zehar etortzen zaigula erostera, eta baina bereziki 15 egun hauetan jendia askoz gehiago mugitzen dela, baina bertzela urte guztian saltzen ditugula loreak kanposantutako. Egia esan ikusgarriak izaten dira, kanposantuak joan ezkero data hauetan, beste gauza bat izango zen beste umaten joatea, baina orain behintzat zoragarri daude danak ez? Bai, orain dena kolore bizi-bizi dagoten dire, eta kriston alaitasuna ematen diote, eta bederen nolabait egun seinalatu hori pixkot alaitzen digute. Egia esan, aurrera oso loreen mundua bere oso aurreratua dago ez, eta behar bada orain dela 30 urte edo 40 urte lore eskaintza zen eta gaur egunean zer dagoen, izugarria da ez? Bai, imagino garai guztia bezala dena aldatzen joan den dela, eta orain aukera gehiago eta kolore bizi gehiago sartzen dizkigute, eta lehengo garaietan uste zera beti lore mota bat erabiltzen genuela denok, eta orain pixko modernizatzen saiatzen galera gu ere bai. Hasiko gara pixko bat Landiflorren aukera desberdina bada ere, gustuaren arabera eta tendentzien arabera, eta hasiko gara poliki-poliki azaltzen ikusentzulei zer eskaintzen duzuen. Mireia, bizitatxoarekin hasi gara eta Landiflorreko santu guztien egunerako izarra hementxe du gure aurrean, ez? Bai, izarra nagusia krisantemoa da. Krisantemoa da landare gehiena saltzen dena, da justo sasoi honetan ekartzen du bakarrik, sasoi honetako landaria dela esango dugu, eta bere berezitasuna da 15 egun hauetan irekitzen joaten dela. Itxi-itxiak etortzen dire loriak eta irekitzen joaten dela. Orduan, justo santu guztien egun berezirako lore guztiak irekita izaten direla, eta horrek ematen dio bere bisitasuna eta indarra. Ikusten duzuen bezala, hemen baire hainbat mota, kolore eta forma guztitakoak, eta saiatzen gara diferentiak ekartzen ere bai, eta aldanik eta bisienak izaten. Ikusten duzuen bezala, badire tiesto normalak edo bezala jardinerak ere bai izaten alditugula,
eta bada nola hautatu eta etorri lasai ederrean. Gero ere ikusten da, gebelkalde horretan, badirela krisantemoak, aur normala deituko bagenioke, lore desberdin ematen dutena. Ja, hasi krisantemo bereziagoak sortzen ere, ez? Bai, lehen esan dugun bezala, pixko modernizatzen ari gara ere bai, eta ekartzen ditugu betiko krisantemoak, eta gero lore handixeago edo beste forma bateko lorea duten krisantemoak ere bai. Horrek ere eskarian izaten dute urtetik urtera, eta gustora sartzen dugunakin. Kasu honetan krisantemoak ere volumen koskorra hartzen du, intensitate handia jartzen du, eta azkenean buruari buelta unitz eman nahi ez dionak, segurura joaten da, eta urtero krisantemo erosi eta kontent. Bai, hori da, azken batean badago jendia dituzten da bere ohiturak eta bere lore gustokoenak ere bai hilerretan jartzeko, eta zuk esan bezala, nola nahiko handia den eta handitzen den, asko betetzen du, orduan, ez dute batekin ja hilerriak betetzen dituzte. Krisantemoekin pixka bat aspartua dagoenak eta aldatu nahi duenak, beste aukera bat badu gure alboan, ez? Bai, bertze aukera on bat da azaleak erostia. Azaleak ere ikusten duzuen bezala kolore bizia dute, forma diferentakoak izaten ditugu, eta jendeari ere gustatzen zaio landare egonkorra delako, asko irauten baitu hilerritan. Eguraldiari kontra hoberena dela errango dugulako. Orduan beti ere bi alturatan, eta pixkote desberdin, ez? Bai, betiko krisantemotatik ateitzeko, jendean nahi izaten ditu ere bai, bertze lore mota batzu sartu, eta guk alden neurrian aukerak ematen ditugu. Let me go, I don't wanna be your hero. Aukera zabala duzuenez, hemen irudietan aukera gehiago, ez? Bai, hemen ikusten dugu bezala, hemen baitugu ziklamenak, kolore bizibizikoak eta goitian pensamentuak ere bai. Hauek ere azalea eta krisantemoekin batera gehien saltzen ditugu landaren mota izaten da. Hori da, azkenean salmenta handiak egiten dire eta zuek ere prebizio bat egiten duzu, ez? Badakizue gutxirera aurreko urtean zenbat saldu den eta pentsatuz pixko gehiago salduko dela, ezin zarete landarik gabe geratu, ez? Bai, hori da, aurreko urteko referentziekin moldatzen gara nolabait esateko, baina gero beti biltzen gara iritsiko da, ez da iritsiko, baina normalki urtero beti iritsi gara eta beti salbatu dugu santu guztien eguna. Gainera batzutan igual harriturik geratuko zarete, aurtena ze golpe eman dugun pensamentuak edo, normalean kantitatean antzekoak izango dire, baina batzutan, urte batzutan igual tendentzia gehiago izaten dela landare batena edo bestena, ez? Ba, hori jendian arabera joaten da eta guk beraien eskaerien arabera joaten gara gehiago edo gutxiago eskatzen eta egunean egunerokotasunen arabera moldatzen gara. Mireia, beste aukera bat izaten da jendea, behar lore mota bat zaiola nahiko eruditzen, eta nahi izaten duenak, batu edo elkartu lore desberdinak, ez? Horrela aukera ederra du hemen eulako zentro hauetan, ez? Bai, egia esan batzuna izaten dute lore desberdinekin zentro bat edo komposizioa bat egin, eta guk aukera hori ematen ditugu, lehen ikusi dituzuen bezala kolore biziko lore txiki asko ditugu, eta horiek aprobetxatu saiatzen gara zentro desberdinak egiten. Eta esan behar da ere bai, badudela jendiak etxetik beraiek ekartzeko aukera, tiestu edo jardineran zein duten paratu, beraiek aukeratzea beraien nahi duten loria, eta guk egiten dizkiegula gustu handiz beraien nahi duten zentrua. Gero ere izanen da jendea, loreak sueltoka erosten dituna, eta kanposantuan lurran bertan igual landatzen ditunak ere, ez? Baita ere bai, beraiek suelto erosi eta beraiek etxean egiten dituztenak, eta beraien gustora egiten dutenak ere bai. Hemen ere, gustorana bera, enbeste lorekin joku desberdin ematen du, ez? Nebazu pinua sartu, altura, koloreak, formak, kostoak. Bai, hori da, mota asko ditugu, eta bakoitza gustuetara egiteko saiatzen gara, eta aukera ustot izaten dugula nahi duena egiteko.
just wanna fight with everyone else. Your masquerade, I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else, while holding down a job to keep my girl around, and maybe buy me some new strings and her a night Orain out arte, on the landare weekend. naturalak ikusi ditugu, baina beti ere bada jendea, pixko bat ezakit, nahiago duna lan gutxiago emango dion landareren bat, eta koloretsu dena, eta zuek ere jende horientzako bauzue zer eskaini ez. Bai, hortan ere saiatzen gara, hemen ikusten duzen bezala lore artifizialez beteta dugu dendardia ere bai, eta hemen ere kolore biziko loriak izaten ditugu, eta zentruak eta lore sorta saltzen dira urte guztian zehar. Bereziki sasoi honetan eskaera handia izaten dugu, beraz asko eta asko saltzen dire, egunean igual dozenaka erraz saltzen ditugu. Eta bada jende hemen ere bai, beraiek ere dituzten lore sorta bakarrik, eta beraien etxean egin, beraien nahi duten gustura, edo bestela, ja, zentruak eginak erosi eta hilertan paratu, zuk erran bezala lan gutxiago ematen dutelako. Azkenean koloretsuak dire ere, baina bueno, nire ustez, niretzako naturala den lekuan artifizialik. Ez da, baina hori gustuak koloreak bezala azkenean, ez? Hori bakoitzan gustuen arabera izaten da, gu denentako moldatzen gara eta ez gara inori errateko gai zuke hau ez erosi eta zuka bertzia erosi, beraz gustuen arabera moldatzen gara. Hauetan ere ikusi duzue, urtea pasatu ala, egiten dituztela desberdinak, berriak, aurreratzen ari direla asko ere. Bai, eskatu ala zer nahi dugun, beti bidaltzen dizkigute gauza berriak, beraiek esartzen zaizkinak eta hori dena, eta beti izaten ditugu lore mota desberdinak urtero, eta jendea aitz konten oten da. Urte guztian saltzen ditugu asko eta konten gaude landare artifizialekin. Everyone deserves a chance. Bueno, ja bukatzen ari gara Landiflorreko bisitatxoa, eta ez dakit lore xorten inguruan, lore xorta naturalak ere gaurko, tendentzia da izaten den ere, egun hauetan saltzeko ere, santu guztien egunerako edo ez? Bai, izaten da, baina gu bakarrik eskatzen dugula da enkarguz eskatzia, ez dugu guk loren sorta naturalik izaten, eta kanpotik ikarri behar izaten ditugu. Beraz, aurretiaz eta denborakin abisut ezkero, guk gustu handiz egiten ditugu lore sorta naturalak ere bai. Eta ez dakit, jendea, ja deseitxu honen da bertaratzeko, ikusteko eta erosteko bertan duzuena, ez dakit ordutik aldetikan, ze ordutik duzuela Landiflorren? Bai, 15 egun hauetan, badugu goizeko 9-tatik, atxaldeko 7 arte irekia izaten da, beraz aukera bada noiz tortzeko, eta hori uberdi partian izten dugula ordu batez, bazkaltzeko tenori izaten dugulako, baina bertzela egun guztia irekia izaten gara hemen. Eta urte guztian ere bai, goizeko 9-tatik 7-7 arte irekiak izaten gara. Neguan beti ere 6 ertan izten dugu, argiak ez digulako laguntzen sobera lanik jarraitzeko ere. Eta asteburutan irekia eta festa egunetan ere, ez? Orduan, jende askotan astez lanean ibiltzen da, denbora gutxi, laguntetan igual, igande bat lasai nebo dutorre, irekia garrautuko dure, ez? Bai, gu aste guztia gaude irekia, astelenetik igandera, eta nahi duen guztiak etorri, urte guztian egoten baita zer ikusita zer erosteko aukera. Oso ongi, Mireia, espero dugu hemen duzuen dana edo gehientsuena saltzea, 15 egun hauetan, eskerrak eman azalpen hauek emateagatik, eta ondo segi. Bai, zuei eskerrak urtero gurekin oroitzeagatik, eta nahi duzuen arte, eta bakizue, animatu loriak erostera. Oso ongi, beste bat arte, aio. Aio. Bigarren atal honetan, badakizue iza denboraldia ja martxan dela, haunitz iztariak izanen zarete, eta ez zaretenak ere onduan iztari bat baldin moduzue aski ongi konturatu izanen zarete. Tala da ez, hemen gaude Baztango eiza tarrantzialek arteko beraien granja deitzen diotena, beraien egoitza eta bulegoa hemen dute, nirekin Xabier Ibarrola, bertako langilea, eta ala da Xaberrez, iza demoraldia martxan hasia ez? Bai, iza hasi zen berez, azeri eta basurde iza hasi zen iraia batan, eta uso izi hasi da urria batan ere bai ez, eta iztari da honeko mendin daude bai. Hori da, azkenean iztariak gogotxu hasten diote denboraldiari, basurdeek eta eizen hasten direnak horiek pixu bat
aurreratzen dira, baina orain ja poliki-poliki jende guztia zeruri begira, eta zuek ere azkenean, zuen elkarte hortarako da pixka bat, afizioa izaten du jendeak, baina pixka bat danak koordinatu behar da, eta lehenbiziko gauza iztari izateko behar duzu ere lizentzia bat, ez dakit, lizentzia guztiak ja martxan izanen dire, eta zuen kasuan bazkideak dituzue iztaria direnak, ez? Momentuan zenbatxo bazkide izanen dire iztariak? Pues batugu 820 inguru, batugu, eta bai, gehien bat mugimendua zaten da, eiz hasi aurretik, tortzen dire galdetzera, pauak aberriten txuzten, eta hola, eta gero ja urri aldera ja hemen lasaitzen da jendia ez, denak daude mendin. Azkenin denak ja prest dute paperak izirai bateko. Afizio handia izaten dute batipat usotarako, greina handia eta usoak izatzeko prestatuak izaten dituzue edo prestatzen dituzte iztariek beraien postuak ere. Ezakite, gutxo eberatzen batxo postu izaten aldire, eta nola antolatzen da postu bakoitza zein dagokion nola egiten duzue? Pues hori, gierren ezagik zenbat puesto zaten aldiren, bastante badire, baina gero, gehien bat, Eustakio guardakin solasten dute, ez? Nik inbar dut puesto hau eta puesto hau, binak egiten txuzte, eta gehien txuk egiten dute, eta ez zutenak egiten, gero Eustakio joaten da banan-banan, eta egiten txu bera gero moldatu edo forratu, gehien bat, bai. Azkenean izerako postuak prestatu behar dire, eta gero goize iristen delikan, iztari bakoitzak badakize postuan izatu ezakeen, zozketa egiten da, nola egiten duzue? Hori mendi bakotxan badute bere postuak, eta gero mendikate bakotxan zaten da sorteo bat egiten dute. Eta hor juntatzen da jendia, eta hainbertze persona juntatzen dire, elkartzen dire, eta han egiten txuzte, baldin badire 20 postu eta 40 lagun, 20 postukin gelditzen dira, eta egiten dute fitxakin gehien bat. 20 fitxa xuri eta 20 beltz. Eta noski hemen beltzak dire puesto atetzen dutena, eta xuriak itxera jamarko dute. Orduan, egun asko izaten dira izerako, egun guztiak ez dire berdinak, eta ezakit hasiera hontan ze sumatzen duzu jendeak zer esaten du, dire ezakit, basurde eta zerik izatzen, usa utxixo. Basurde eta azerikin hemen kusten dugu ordaintzen da, ez? Azeri bakotxengatik ordaintzen da, eta orduan azerina kontrolatua dugula. Eta uso izin, oainikan ez da hitzen sobera pasatu dela edo oainikan goiz xamar da, hemen dikan aintzin, golpe baten bat iten duen. Tarteka goizen tiro batzuk sumatzen dire, baina ezakigu aspertuen tiro diren, o usoa pasatzen ari den? Ez, aspertu tiro gezire haunitzaten ez, biligarrotara ere bai, horiek ez dugu ikusten, bino ere pasatzen dire, eta goiztan biligarro tiro zaten dire, eta ero usotara ere bai, teatzen dute, baina oainikan usua pasatuko da baina. Usua pasatzeko, eguraldiak lagundu behar du, eta egoize behar da, ez? Nez iztari ez dakit, baina... Beti hori eguldi ona behar da, goiz-goizetik laino ezatera, eta gero egoaizi ere komeni da usua bajatzeko goixago, eta altura gutxigo tortzeko, altura gutxigokin tortzeko, eta bertzenaz alto tortzen baldin bere naizta tiratu ez dire erorbar eta tontakeria da tiratzera ere bai. Azken urteotan uso nahiza ez dakit pixko bajatu da, edo izaten da urte baten bato bexoa? Azken urteetan gero eta gehi uso bada, baina zonalde hontatik ez dire pasatzen ez da. Erratu dute kostaldetik, gero landatan ere gelditzen dela nahiko uso, eta ez dakiko, eske misterio bat da. Baina iztariari eizera joteko gogoa zaioken zen, ez hori da, barren ematen den gauza bat, eta urtean gutxi pasatu baldin bada, urren urterako espentza hor jarraitzen du, ez? Beti, iztaria dena, beti badu esperantzari urrengo gunin torriko da, urrengo gunin egunak pasa eta urrengo urtin torriko da, beti engainatzen gaituzte uso hau, engainatzen gaituzte bai. Xabier, pixka bat denboraldea bukatzen delikan solastuko gara, Joseba ere behar bada orduan ere gure artean izanen dugu, eta pixka bat datu zehatzagoak ematen halko dire, pixka bat nola joan den denboraldia, balorazio bat egin, eta bitartean, zuek segizue martxan ez, hemen lana ere juntatzen zaizue, lan izaten da, eta iztariak kontent bukatzen duten denboraldia ez. Hori da, denak nahi duguna, iztari guzik nahi dugu denboraldia ongiak itxu, baina ez baldin bada ongiak itzen edo urren urtera espetuko dugu. Oso ongi, eskerrik asko Xabier, eta urrengo bat arte. Bale, zuei.
azken atal honetan, Baztango xurien inguruan solastuko gara, badakizue orain dela urte batzuk, bikote gazte batek, Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxeak proiektu bat eskuartean hartu zuten, eta ikusiko zuen bezala proiektua aurrera doa, eta horretarako Arizkunera etorri gara, paraje konkretu batera, Ursua okerrez baldin banago, berek azalduko diate hobeto, egia esan hala da, ez? Azkenean zuek apostu bat egin zenuten, proiektu bat martxan jarri zenuten, eta mahatsa egintzan, lursail desberdina dituzu, ez? Bai, hoi da, 3 partzela diferentetan landatu genuen, bertzeetan grabatu izan dugun meakan, hau Urtsuakoa, horiek biek 2013an landatuak, eta 2018an bertze Luberri, bertze puxka bat landatu genuen. Oiniken landarea hunditzen nahi da, ez dago hauek bezain egina, eta bai, 3 partzela manatua denetara 2 hektarea. Bai, hasiera batean orain dela urte batzuk, hasieratik aur jaio berri bat bezala, zuek tripan duzen bezala ikusi genuen proiektua, eta orain da momentua, proiektuetan sinetxi ezkero eta lana gogotxu inezkero, esfortzu batekin, maitzak lortzen direla, eta gure gibelkaldean ja ikusten dugu matxa esente zineki. Bai, azkenean, eta askotan hitz egiten duguna luze egiten dela, ez? Ez da gauza bera, ez dakit, aratzea edo behia edo esnea, egun batetik bestera edo gazna, ez? Guk fruitu arbolak, zagarrondoak edo mahasti hau landatzen duzunetik fruitua lortu arte, pasatzen diren urte guztiek luze egiten dira. 4 urte bizi behar da, eta gainera hainbatetik atera behar da dirua bizitzeko, eta esperoan, baina, badirudi hemen dagoela, behintzat lehendabiziko vendimia edo mazbilketa komertziala ingo duguna, hemen dago, eta esperoan, hori ere, oantxe etorriko da. Bai, ez dakite, matxe ikusten da, baina zenbatxo kilo espero dituzue? Asmentan egin genituen teknikoekin eta egindako balorazioen arabera, aipatzen zuten 1000-1200 kilo aterako genituela, gauza da azken sasoinuntan xoriekin eta hor gabiltzala bizket borrokan eta txikituko dela. Orden ez dakit seguro zenbatekoa izanen den, baina 700-800 kilo inguru seguraski bai. Eta betire dena ekologikoan, eta 700-800 kilo ekin ze asmo duzu, Baztango xurie, botila, kuadria, mordoska bat izanen direia, ez? Lehendabizi egin barko duguna da, lagundu gaituzten guztioi, eskertu, ez? Bakotxari botila bana edo, agian bi, ikusiko dugu. Eta azken finean proiektuaren 2. hanka, ez dugu martxan jarri hemen, ez gara upategikin hasi, baina bai hasi beharko garela komerzializazioarekin, 3. hankarekin, ez? Orduan ezagutarazi pixka bat, ardoa, eta jenteak dastatu esan, probatu esan, eta gustokoa duen, berriz, azten garenean serioski produzitzen, merkatuan dagoenean aurretik ideia bat izan dezaten, ez? Bai tabernariekin, edo ostalariekin, edo dendekin, ez? Gehien bat, Baztan Bidasoa eta Iruñerrien. Hori da gure helburua. Lehendabiziko urte honetan, 1000 kilo hauekin, ardoa pixka bat ezagutarazteko. Eta ez egite nologoek edo zer diote, pixo bat aztertuta matxa, ardo hona izanen da edo... Bai, dudik gabe. Bai, ez ardoa, azkenean, hoxen ikustu dute ganden urtean hartu genituen kilo gutxi batzuk, eta hoiekin froga batzuk egiteko, gauza simbolikoa, baina gutienetz probatu alizateko, eta itxura ona zuen ardo onatera zen, eta espero dugu aurten ere ala izate. Azkenean urtero diferentea da ardoa, matxa eta eguraldi eta dena diferentea delako, baina espero dugu ona izatea. Ea jendeak zer duen. Eta urrengo urterako golpe kozkorra ingo duia mastiak kilo kopuru aldetik gaina? Ekologikoan ari gara, eta zailtasunak izan ditugu aurten ere, ikusten da sartaza pixka sartu zela, ekain aldean, eta gero uda oso idorra izan da, oso lehorra ez, atzeratuta dijoa, iaz bildu genuen urriaren 8an, eta aurten oraindik ez dugu bildu, laster bilduko dugu, titao, baina esperoan, eta gero, produktu honek bere zailtasunekin, badator, baina guk ez dakit 5000 kilo lortzen baldin baditugu hektareako kontent. Ez da hori, beste toki batzutan lortzen dena, baina gure baldintza hoekin eta ekologikoan egon da 5000 kilo da helburua. 5000 kilo helburua 2 hektarea. Orduan 10.000. Bueno,
kopuru potenteak dira, eta pixo batzuek, bueno, historikoki badakigu bastan mastilekua izan duela, eta pixoa lortu zue historio hori eguneratzea, eta gaur egunean ere, bastanen mastiak izatea, eta istantein bastango xurie, bastango ardua. Orduan ja esaten aldugu ja bastan, bueno, politikoki ez du esan behar independentzia lortzen aldula, baina gastronomikoki, baina pixo bat zabaldu zaretela, ez? Ba, joi da, azkenean da, bueno, hemen produktu berri bat gehitzea hemen dagoen merkatura. Azkenean ez bastanen berean egiten dire zenbait produktu, bada variedad ikaragarria, bai gasnatan, sagardoa, ardoa, arroltzeak, oliaskoak, denetaik badaukera zabala, eta bueno, bertze produktu bat gehitzea, bai. Oso ongi bikote, gainaz, bueno, aipatu da bezala ja instanten familia undituko duzue, bueno, espero du ez koinziditzea batera, ez, matxa biltzea, aurra eritetxean, bakoitza bere tenore izan dezala, eta, bueno, behintzat, disfrutatu danataz, eta izango du ere zuen berri. Mila esker bikote. Venga, zuei mila esker, eta, bueno, tastatu, probatu, eta hemendik urte batera erosi. Oso ongi, hori espero dugu egitea, eta, bueno, bai gu eta bai ikusentzule guztiak. Ordura arte, ondo segi. Vale, mila esker. Besterik gabe iritsi zaigu agur esateko ordua, eta ikusten duzuen bezala, Baztango paraje zoragarri hauekin agur esaten zaituztegu. Datorren saio arte ongi segi.